Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan gutxieneko soldata propioa defendatzeko greba orokorra deitu zuten sindikatuek jarraipen irregularra lortu zuten sektore eta lurraldetan. Nafarroko gobernuak adingaben zentro berri bat ireki du Elizondon eta enplegagarritasunera, lan prestakuntzara eta gizarte eta kirol integraziora bideratuko da. Osasun bidea Nafarroko osasun zerbitzuko profesionalek oroitzapenen kutxa ekimena sustatu dute jaiotza inguruko galerengatiko doluaren prozesua humanizatzeko. Arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako arreta zerbitzuak 275 kasu hartatu zituen 2025an. Nafarroko gobernuak eta ANFASek egin ezazu erraix, egin ezazu irisgarri kanpaina sustatzen ari dira ikasketa zailtasuna dituzten personei erosketak erraisteko. Esnaula kontseilariak 2026 denboraldirako Sendabiba parkearen berrikuntzak partekatu egin ditu. Grafiosiarekiko erresistenteak diren 389 zumar landatu dituzte Ilundaien errotaren inguruan Ezkaba mendiko lurzati publikoetan eta mendebaldeko basoan. Martxoaren 17an Iruñan hainbat sindikatu deitutako greba orokorra lan baldintzak hobetzeko borrokari lotuta egonda nagusiki eta bereziki gutxieneko soldataren igoerari lotuta. Langileen oinarrizko beharrak betetzeko nahikoa ez dela uste baita. Mobilizazioaren ardatza 1.500 euroko gutxieneko soldata eskatzea izan da. Antolatzaileen arabera kopuru horrek bizitza duina bermatuko luke eta langilei bizitzaren kostuaren igoerari aurre egiteko aukera emango lieke, bereziki inflazioen igoerari. Grebak eragin nabarmena izan zuen Iruñeko hainbat sektore ekonomiko eta laboraletan. Hezkuntza arloan ikastetxe publiko zein pribatuetan lanuzteak izan ziren eta horrek eragina izan zuen hiriko hezkuntza jardueran. Hezkuntzako sindikatuek adierazi zuten irakasleen soldatak oro har ez direla egokiak eta askotan gehiegizko lan kargak hartu behar dituztela bere gain. Hori dela eta prekarietateak gehien eragiten dien sektoretako bat da. Zerbitzu publikoen eremuan, hau da osasuna garraio administrazioan lanuzte partzialak erregistratu ziren eta horrek eragina izan zuen zerbitzu batzun ohiko prestazioan. Industria sektorean guztiek eragin bera izan ez bazuten ere, Nafarroko lantegi eta enpresa batzuk ere lanuzteak izan zituzten hiriburutik gertuago dauden eremuetan bereziki. Industria da horrelako mobilizazioetan ordezkaritza txikiena duen sektoretako bat, baina grebak soldata eskaeraekin zuen loturak erantzuna eman zuen zenbait taldetan. Laburbilduz, martxoaren 17an Iruñan egin den greba orokorra soldaten pobreziari eta lan prekarietateari buruzko kezka gero eta handiago baten barruan kokatzen da. Bertzetik, Baztan Bidaso eskualdean nabarmena izan zen grebaren eguna. Aritz bere hau mutu berria Lab sindikatuko eskualdeko ordezkariak egin zuen balorazioa. Gaur hemen gaude, Donesten burutu dugun mobilizazio honetan, eta bertzerik gabe komentatzearren gaur Baztan Bidasoko eskualdin greba egun potente bat egin dugula erraten aldugu. Goitu izetikan eskualdeko gazte batzuk errepide mozketak egin dituzte, kotxe bira batzuk ere egin dira eskualdez eskualde, berako poligonan ere 50 langile inguru elkartu dira, 3 zarregoitzetan elkarretaratzak egin dituzte zarregoitzako langileak, kalera ezin atera gelditu direnak, eta gaur arratsaldeko mobilizazio honetan 500 lagun inguru bildu gara hemen Donesteben. Guk uste dugu gaurko eguneko balorazio positibo bat egiten dugula, baita Iruñan eguerdian egin den mobilizaziokoa ere bai. Orduan, uste dugu hemen Baztan Bidasoan ere badagola jende kopuru handi bat antolatua, eta uste dugu borrokan jarraitu behar dugula 1.500 euroko gutxieneko soldata hori borrokatzeko, eta hemen erabaki ahal izateko gutxieneko soldata hori zein den. Lehenik eta behin, atxaldeon eta esker mile gaur, greba orokor egun hontan, Kalera Atra eta Donestebera hurbildu zaten herritar guztiei. Baztan Bidasoan antolatzeko gai garela erakutsi dugu berriz ere. Gora zuek! Goiz-goizetik, egunek argitu baino lehen, eskualdeko gantorri nagusiek blokeatzea lortu dugu. Eskualdean, kotxe biren bitartez gutxieneko soldatan aldarria plazaratu dugu. Berako poligonoan, bortziretako langileen elkarretaratzea burutu dugu. Lekarozko institutua etxi dugu. Nafarroako bertze langileekin batera, Iruñeko kaleak betetugu.
Eta orain, hemen, Baztan Bidasoako herritarrok duintasunen alde mobilizatzen. Zorionak! Mundua hankaz gora dago, joera autoritarioak eta faxistak goraka. Gerra imperialistak edatzen eta prekarietatea areagotzen. Putreen eta patronalen diru goseak bultzatuta, aberastasuna modu injusto batean banatu eta dirue gutxi batzuen eskuten pilatzen nahi da. Unek geroz eta gehiago pobretzen eta prekarizatzen gaitu. Emakumeak sorterria utzi dugun pertsona migratuok, arrazializatuok, aniztasun funtzionala dugunok, gazteok eta sexu genero disidenteok gaude kapitalaren ofentsibaren jo puntuan. Kapitalak gure bizitzak eta gorputzak erasotzen ditu etengabe. Baztan Bidasoan ere, argi ikus ditzazkegu honen adibideak. Eskualdeko fabrikak langile zuztu dituzte. Izan, Legasako Barcelorren itxiera edo Lesakako fabrikaren gainbera. Hirugarren sektorean ere ikusten ari gara, nola herritarren eskubide diren zerbitzu horiek hiriburutara eramaten ari diren eta bertan gelditzen garenon, lan eta bizi baldintzak geroz eta gehiago prekarizatzen. Eskualdeko zarregoitzetan eta zaintza zerbitzuetan prekarietatea da egunerokoa. Enpresa handiei alfombra gorrie batzen dioten bitartean, herrietako komertzio txikiek itotzen aitire. Eta hau kalte bat da. Langileok pobretzen segitzen badugu, geroz eta zailtasun gehiago izango dugu gure herrietan kontsumitzeko. Bizitzeko oinarrizko beharrak asetzeko ezintasune dugu. Nola garatuko dugu Brexit proiektu duin bat egungo soldatekin, etxe bizitza, gasoia, elikagaiak eta faktura garestitzen diren bitartean? Greba hau, funtsezkoa izan da, gutxieneko soldatari atea itxi dieten politikari, enpresa eta sindikatuei gure haserrea argi adierazteko. Estatu espainolari lotuak nahi gaituzte, eta guk Euskal Herrian erabaki nahi dugu gure oraina eta etorkizuna. Horregatik berriz ere argi diogu, bizitzaren garestitzeari, pobretzeari, prekarizazioari aurre egiteko 1500 gutxieneko soldata orain. Kateak hausteko garaia da, inposaketei aurre egiteko. Errudunak zein diren argi dugu, haien bulegoetan gure etorkizuna impunitate osoz erabakitzen duten hoiei antolakuntzaz eta borrokaz erantzunen diegu. Historikoki, herri honek antolatzeko izan duen gaitasunari eutsi eta jarrai dezagun lanean, segi dezagun lantokietan borrokan, segi dezagun elkartasuna elikatzen, segi dezagun duintasunez kaleak hartzen. Ez digutelako deus oparituko, ez dietelako haien privilegioi uko eginen. Bakarrik antolakuntzaz eta borrokaz lortuko dugu. Euskal Herrian duintasunez lan eta bizitzea gure ardura delako. Segi dezagun aintzinerat biharko eguna dugula irabazteko. Inor kanpoan utziko ez duen gizarte justu bat dugu hortzimugan, eta gutxieneko soldata duina eta aberastasunaren banaketa badira horren oinarri. Bakarrik eta beldurtuta nahi gaituztenen aintzinean, mezu argia gaurkoan. Elkarrekin eta borrokarako pres aurkituko gaituzue. Gora langileon borroka! Gora Euskal Herria eskatuta! Gora! Eskubide sozialetako ekonomia sozial eta enplegu departamentuak haurren, nerabeen eta famili zuzendari ordetzaren bitartez lanean jarraitzen du adingabeak babesteko sistema behar bezala dimensionatzeko. Jarduera esparru hortan eta foru lurralde osoan banaketa orekatze aldera abenduaren batetik aintzinera abian da Elizondon harrera zentro berri bat bakarrik dauden 20 neska mutiko adingabe atzerritarrentzat eta enplegagarritasunera eta gizartaratze sozioekonomikotara eta soziolaboraletara bideratuta dago. Nafarroko gobernuaren zentroa Gizain Fundazio Publikoa kudeatzen du eta 26 profesionaleko talde bat ari da lanean, horietatik 20 gizarte hezitzaileak dira. Egoitza baliabide berrian Lekarozko Institutuan ikasketa arautuak egiten ari diren mutilak bizi dira, hau da tokiko laneratze enpresa batean lanean ari direnak. CNAI, zentroren garbiketa, sukaldaritza eta mantentze zerbitzuak eskaintzen ditu enpresa horrek. Eta inglishuekeko ikasleak hartzen ditu. Halaber, Nafarlandsaren, Nafarroko enplegu zerbitzuaren bidez, arotzeriarako, elektrizitateko edo biltegirako edo hipermerkatuetarako eskaerak prestatzeko prestakuntza ikastara jasotzen dituztenek ere bizi dira bertan.
Baliabideak gizartaratze, komunitate eta laneratze izaera nabarmena du eta bertako egoilar guztien enplegagarritasuna eta prestakuntza areagotzera bideratzen da. Joanes Trisian Marokoarra da, 17 urte ditu eta duela 2 hilabete hasi zen lanean Malerreka Komun zerbitzuak gizartaratze enpresan. Jasib Abderramin lankidearekin batera, azken horrek ere 17 urte ditu eta Marokokoa da. Biek hizkuntza ikasteko Nafarroko zentroa lekarotzen duen zentroan egiten dute lan eta bertan English Week garatzen da, hots inglesa ikasteko astea. Urtero Nafarroko ikaslek asko hartzen dute parte bertan. Juenesek eta Jasirrek logelak eta instalazioak garbitzeko lanak egiten dituzte, eguneroko menuetarako bazkaria eta afaria prestatzen laguntzen dute eta eraikina mantentzeko lanak ere egiten dituzte. Gizartaratzeko enpresaren arduraduna Txusiri Goienek ziurtatu duenez esperientzia ona da, haientzat lehen lana da eta gogo handiarekin etorri dira esperientzia oso positiboa. Denetarik egiten dute logela, bainugelak, zona komuna garbitu, janaria prestatu, jantokiko lanak mailak. 20 mutiletatik 4 lekarozko bigarren hezkuntza institutuan DBH 4. mailako ikasketak egiten ari dira. Goizero eskolara joaten dira ikastetxeko gainerako ikaslekin batera. Bertaldea 13 mutil beste ikastaro batzutara joaten dira. Nafarroko enplegu zerbitzuaren bidez, horietako batzuk arotzeriako eta zur lanetarako prestakuntza eta enplegu tailer baten inskribatuta daude. Prestakuntza horren bitartez gizartaratzea hobetu nahi da prestakuntza onura publikoko eta interes sozialeko obra edo zerbitzuetan lana egitearekin partekatuz. Elizondo adingabeen baliabide berria ireki baino hilabete batzuk lehenago, Nafarroko gobernuak haur, nerabe eta familiaren zuzendari ordetzaren bidez, inguruan bizikidetza batzorde bat sortzea bultzatu zuen. Batzordea Baztango udaleko ordezkariek, kultur, gizarte eta kirol erakundek eta Nafarroko gobernuko arduradunek osatzen dute. Haurdunaldiko eta jaio berrietako heriotzek nekez azal daiteken mina dakarte eta hainbat adituren sensibilitate eta laguntza eskatzen dute. Osasun ingurunean hasita, inguru horretan gertatu ohi baitira. Hori dela eta osasun bideak disiplina anitzeko talde batek beti gure bihotzetan izeneko oroitzapen kutxa diseinatu du eta horrekin jaiotza inguruko galera baten aurrean duelu normal bat erraisten laguntza espero dute. Gainera, jaiotza inguruko dolua maneiatzeari buruzko gida bat argitaratu dute. Osasun bidean Nafarroko osasun zerbitzuko profesionalentzat kaltetutako familiekin harremanetan bai daude. Beti gure bihotzetan oroitzapen kutxa haurra hil zaien gurasoentzat da. Jaio eta 28. egunera bitarteko denboraldian gertatu bada. Bertan oroigarriak gorde ditzakete, hala nola jaiotza ziurtagiria, zilbor pintza, hatz markak, arropa eta jaso nahi duten guztia. Kutxak Nafarroko 3 osasun eremuetan Iruña, Lizarra eta Tutera, ospitaletan eta sexu eta ugalketa osasunaren arretarako zentroetan eskura daitezke, sufrimendu arintzeko eta senitartekoei laguntzeko pentsatutako ekimenaren barruan sartzen dira. Osasunbideako profesionalen arabera azken hamarkadetan egindako azterketek eta ebidentziak erakutsi dute beharrezkoa dela hitz egin ahal izatea eta haurdunaldiaren galera ikusaraztea. Arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako Nafarroko arreta zerbitzua 275 kasu hartatu zituen 2025an. Horietatik 143 kolektiboak izan ziren eta gainerakoak banakakoak. Guztira 2997 esku hartze egin ziren Iruñeko 1887 eta Tuterako 1090 bulegoetan. Hala adierazi du Begoña Alfaro Nafarroko gobernuko 3. lehendakariorde eta etxebizitza gazte eta migrazio politiketako kontseilariak. Datuen arabera, zerbitzu hau foru komunitateko gorroto arrazista eta xenofoben aurrean arreta integrala emateko baliabide holistikoa bada. Nafarroan arrazakeriari eta xenofobiari aurre egiteko arreta zerbitzua Ijitoen idazkaritza fundazioak kudeatzen duena eta etxebizitza gazte eta migrazio politikak mende dagoena 2023an hasi zen lanean.
Foru komunitateko aniztasuna etniko eta kulturala, arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako borroka eta migrazio fluxuaren eta migratzaileen eskubideen azterketa kudeatzeko helburuarekin. Abian jartzea mugarri bat izan zen arrazakeriaren aurkako borrokan eta 2025ko datuek gure erkidegoko delitu arrazistak eta xenofobak hartatzeko erreferentziazko baliabide gisa sendotzen dute, adierazi du kontseilariak. Halaber, zerbitzu honek egindako lanari esker, gorroto delituengatik epaiak eman ahal izan dira. Kasuak fiskaltzara bideratu ondoren eta ildo berean iragarri du datozen egunetan Nafarroko gobernuak bide judizialetik errekurrituko duela Baltierrako udalak pasaden osteguneko osoko bilkuran hartutako erabakiaren aurka. Izan ere, 2026rako laguntza batzuk onartuko ditu herrian izaera arrazista, xenofobo eta suprematista nabarmenak izateagatik. Industria, transizio ekologiko eta enpresa digitalen departamentuak merkataritza eta konsumo zuzendaritza nagusiaren bidez eta anfasekin lankidetzan aurkeztu du egin ezazu erras, egin ezazu irisgarri kanpaina. Ikasketa zailtasuna dituzten personei modu independentegoan erosketak egiteko aukera emateko helburuarekin egindako ekimena Nafarroko enpresetan. Ekintza hau merkataritza erraxa, merkataritza irisgarria proiektuaren parte da eta proiektu horrek dagoeneko hainbat prestakuntza programa eta baliabide sustatu ditu hainbat udalerrietan txikizkako sektorentzat. Aurkezpena proiektuan parte hartzen ari den enpresetako baten eginda, Alimentación Virginia Iruñako Iturrama auzoan kokatua. Kultura, Kirol eta Turismo kontseilaria Rebeka Esnaolaka astelehenean aurkeztu zuen 2026 denboraldirako Sendabiba Naturparkearen nobedadetako batzuk. Instalazioetara egindako bizita batean komunikatu egin ditu eta gainera iaz parkeak izan zituen datu onak iragarri ditu. 188.365 bisitari izan zituen, hau da, 111 gehiago, 2024an jasotako personekin alderatuta. Kontseilariak Sendabibak erkidegoan izan duen eragin ekonomiko ere azpimarratu du, 5,8 milioi eurokoa izan baita. Halaber positibotzat jo du parkeak Nafarroan egin duen gastu zuzena 25 milioitik gorakoa izan baita eta hoietatik ia 3 milioi Nafarroko hornitzailentzat inbertitu baitu. Enpleguaren eremuan Bertzalde parkeak denboraldiko 257 postu hartu ditu guztira. Parkeak berak urtean mantentzen dituen 70 enpleguak gehituta. Iruñako udala 389 zumar, hau da Ulmus Minor, landatzen ari da Ilundaindarren errotaren inguruan, Ezkaban eta Mendebaldeko basoan. Ilundaindarren errotako lanak Next Generation Funtsen bidez finantzatu dira, hiriak birnaturalizatzea dute xede eta biodibertsitat fundazioak kudeatzen ditu. Bazkakotx 5 metro bitarteko zuhaitzak dira, grafiosiarekiko erresistenteak eta transizio ekologikora eta erronka demografikorako ministerioak 30 urte daramatza ale hoiek aztertzen eta hazten. Mitekok 2 espezietako landareak eman dizkio hiriari, Ulmus leavis eta Ulmus minor, eta azken horretatik 4 klon guztira barietate bera, baina erresistentea izateko tratatua. Eskatutako aleak ministerioaren bidez jasotzen dituzte tokiko erakundek. Zuhaitzak landatzeko kanpaina hilabete amaierara arte luzatuko da eta une honetan 400 ale daude Iruñan, bai eta beste 150 200 zumar erresistente ere. Aurreko kanpainetako ale txikienak dira eta miluzeko mintegietako baratze alorretan hazten dira. Zumarra asko erabiltzen da hirian, autoktonoa delako, hiri ingurunera ondo egokitzen delako eta azkarra hazi eta tamaina ertainekoa delako. 20. mendeko 80ko hamarkadan grafiosi izurrite bat egon zen peninsulan. Gaitza kakalardoak transmititzen dute, zurean zuloak egiten dituzte arrautza jartzeko eta onddoaren esporak uzten dituzte. Ondoren onddoa hazi egiten da eta izerdia zirkulatzen duten odi kapilarrak kolapsatzen ditu, egurra 100 hil bihurtuz.
Hamarkada hartan soilik Iruñan 7.000 zuhaitz baino gehiago kendu behar izan zituzten. Nafarroko hiriburuko baso masaren 15%. Izan ere, desegin edo apurtzeko arriskua zuten, eta istripuak eragiten altzituzten. Zumardiak Arga ibaiaren pasealekuan, Sarasate pasealekuan, Gaztelu Gibelen eta Takoneran zeuden bestea beste. Besteak beste, hiriko biodibertsitate adierazlek berak egitea eragin zuen horrek. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajamoa nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eu bada beste modu bat. Elizondon lanbide eskola. Hezkuntza eskaintza, lanbide heziketa berezia, ostatu eta garbiketa arloko laguntzailea. Oinarrizko mailako zikloa. Elementu metalikoen fabrikazioa, informatika. Erdi mailako heziketa zikloa. Administrazio kudeaketa. Erizaintzako zainketa lagungarriak. Natura inguruneko eta aisialdiko gidaria. Mekanizazioa. Goi mailako heziketa zikloa, administrazio eta finantzak. Zuzendaritza laguntza modularra. Haur hezkuntza. Elizondon Santiago Karrika 15ean Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta bigarren eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zuritz aseguruak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguruak. Urtean unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen asegurua. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon. Beran Tokiona Institutoa. Mantenimendu elektromekanikoa erdi mailako zikloa eta mekatronika industriala goi mailako zikloa. Elektrizitatea eta mantenimendu elektrikoa. Bertan instalakuntza elektriko orokorrak eta industriarako mantenimendu elektrikoak lantzen dira. Mekanika eta mantenimendu mekanikoa. Bertan mekanizazioa, soldadura, doiketak eta mantenimendu mekanikoak lantzen dira. Pneumatika eta hidraulika. Bertan zirkuitu pneumatikoak eta hidraulikoak lantzen dira. Automatizazioa. Bertan makinak automatizatzen ditugu, automatak, pantailak, komunikazioak eta robotikak lantzen ditugu. Diseinu industriala. Bertan diseinurako programak lantzen ditugu. 2D eta 3Dko programak, 3 dimentsioko inpresioa ere lantzen dugu. Gai teknikoez gain, lan mundurako baliagarriak diren moduloka eta inguruko enpresetan praktikak izango dituzte ikasleek. Beran Tokiona Institutoa.